¡Oli! Sean sausi, esperet oso ondo goti, eh? Lehenik eta ben, apa, ni Paula Espitarte dianaz. Eta gaur, imiotena da, booktuber bat. Baina ez booktuber bat, ez. Maitasunezko booktuber. Eta zer da maitasunezko booktuber? Ba, bueno, nik ekartuten liburu ero. Zer da ba maitasuna darako. Miren agur mabak idatziteko eda, eta, ba, asko guztabioten liburu bat. Benetan, niri, egiz izan da ez diata guztetan asko irakurti. Atzien liburuek, ez dien iriek. Eta, bueno, asko guztau iata, ze kontetan dau, ba, bi pertsona dauzela, bueno, bi gazte dauzela euren artien, maite dute, baina ez dutzi bat abesti egizate. Eta, barduen, kontetan dau, ba, partatetik neskiek eta beste partatetik mutiek. Ba, izartzen dauz poemak eta honetan dau oso ondo. Bueno, pertsonaiek esatu moduen dien eskat eta mutil bat, eta ba neskie berezi deitzen da, mutileko lan deitzuta, eta mutile misterrekiz. Eta, ba, bueno, ba, konten dugu, ba, euren bizitzan gertatzen dien, ba, gauziek edo, ba, momentuek, ba, bizen perspektibatik. Eta, bueno, ba, liburuna maieran, sozen hartetan da. Eta, ba, bueno, nik ez dut esango, no. Orduen. Gure bozue jakin, ze gertatzen dan, liburuen amaieran, bakizue. Irakur, zer da maitasune, miren agur mea bena. Bueno, jendi, agur, batxo handi bat, eta bakizue. Haupa maitasuna!